Ator kantari Oier. Eta kisuen lez, astero ekarten dugu Oier gurera, bere mekantetako era nananeo bakarti eta profesional horraz. Munduen bakarra dana. Bakarra, ez dut uste hori hori imitetako gatxe egongo da. Baina, badeko bere meritu, eta gure erronka hori zeten da. Ia sarien gai, asmatzeko, Oierrek ze kanta nananetan dagoen. Eta horrek bai dekola meritu, Meritu itzela. Kristuna, bai. Eta pasan hastien ipini genduen kantuen, eta esan biogu, sari zein dan. Bai? Jan... Hori da. Jan punto nundo dira, aztu dela. Jan punto... Etxeko goxoak. Jan punto. Bai, janire ametua. Bai. Pastelera ditxaratxera. Hori da. Gure taldeko kide da nabera, bai. Faltan botaten dugu, Ja. Denporaz justu da bil, baina... Petute topera da. Aldamenien bera gua segongo da. Eta berak eskainitako gozuk izango die. Da honen izango da pasan azteko dizue berreskuratu, jakin zein dan. Eta ja zer nioen entzuli. Originaletik oso urrin ez dau. Segur nahiko ondo uste jago. Bai. Nik imaginetan dut Oier dantzan. Sentimentu de bintzat epinen da, Bai. Eta hau izen da erronka, da entzulek, bat ematzu bintze fenibilidia, eta bere erantzune bihelduzku ez, eta audizio bat to beste, badau ez da, teniko? Venga, entzun daigun lehengoa. Epa, laixiare, zeme uzabitxe, Bueno, hemen gerbe priskuk etxuste telefonua hemen palatu bai, mobile última generación da, bueno. Baina, horregabiz, intenteu da, bezin dugu, barrerutu pau ez da, gure lagune Oierren zera, nanan neu, bas, ez du topetan da. Bueno, esan dute, improvisazion improvisazion, nik pentsetan dut dela, ia, azmetan duten, ez dute pentseko azertaten dudeni, baina, bueno, por si acaso, amaia edo, lati edo, batek, bintzate entzun deizten da, sita bat badau, fenomeno, eta bize milarrien ia, azmetan duden, a ber, uste dala, zelan da, itxan, a ber, Zazpimendeko, hori ez, itxan ez. Hau bai, Benito Crespundin, Mila bederatzireun da lehengo urtian, maiatzaren 14. egunian. Orilloko herriko barraren aurrian, balia gertu zan beratzi galdian. Benito Crespondido esan da, Crespondiz, lertxundin kantia. Eta gure zingunaz, juen zuekana penie, zer boi botatzen dunik asko, eta, bueno, zindu joen da, baina emetik morsu bat dan hori, bai leti, bai amaia, eta, bueno, nigaz zitxik gure duen hori, emetik goraintzizak, eta morsu handi bat, Hala, penie, nik nahiko neuke hor zerbezak edaten negon, baina, ezin, beti zin da, bihute basura, untzik eta zaintzen da, harretan da, zeunente txabolan emikote lota, bueno, beste barik, ni zitxe gurot, eta postela horrek neberan, ez da egiten kolori galdu bingo dugu, baina zitxerako txeke gordeta, zuen lo tipota usti. Venga ba, gugurrein, jo.
Apa, Ez da labur geratu, Terrible. Joe, bai. Terrible. Ez da igual zertau badauen, ala ez? Baina, ondo kantauzku. Improvisazioa egin da, Ondo da hartu kantauzku, baina Bai. eskertzeko izin da. Aupa, Josetxo. Astilla sartu dago, Bai, Bai. preiskurik endutxo telefonua eta... Zertau ez. Ikesi esan bieldu, jo. Artistio. Oina astera hori bai, Peligro, tabarri bai. monten, Bueno, artistia, Josetxo. Igual laburtxo egiten bozko, hobeto. Bai. Ondo. Gusto hartzen du. Dai ba, entzun nahi gun gehiago. Living on a prayer. Living on a prayer. Kanta da Living on a Prayer, Bon Jovirena. Eta gu, Amaia Mikel, Marcel, eta Maria. Ondartzatik. Hone gustora, Ondartzan. Jolines. Holan bai, baina. Iberriak eposik egon dietak. Bai. Eguzkipien egon Hori da, dietak. gustora. Peleta. Peletan. Kremi ez dakik bomba da, bebes. Guztuz ikusi hori. Beste batzuk eta mekan euskiten apuraten egon da, ja, txera erreta. Oinura faltia. Da, gizio egongo da. Menteniko efora jo garrapa boz, baina aurrengo. Hau, paraxiar. Astonetako abestia da, Living on a Prayer, Bon Jovirena. Aberre tokaten zaren ja astonetan, ze ustut bota duala guztietan, eta uste dut, merezi duala. Venga, makinas, jarraitu lan, agur! Errepika behin da orduen aukeri, Azkenengo bizek esan dabi kanta iguela. Bai. Bai. Josetxo aparte. Ni gehiago konexio ustena Josetxo da momentuz, bai. Bai, Gogu, azkantado bintzen. Argumentazioa nahi zen da. Bai, bereta. Eta ja, beste bat bebadeko. Whoa, we're halfway there. Whoa, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Wow. Honek inglesa ondo jorratutu deko. Bai? Gure izaro. Gure izaro. Zolako polito. Josu ez da entzun nengoen. Pena bat. Horreko bai egixe, Ensaioetan faioengo banda. Ez da atrebido. Urrengokuen, bale? Polito izaro. Gehiago badeko? Venga, beste bat. Haupa, Josu Totorikanaz, eta nire ustez abesti hau da. Wow, living on a prayer, take my hand. Ona? Eta hor geratu da ez da egizilako gehiago. Ez. Gitxik etodo, baina ondo. Ondo, sano, Bai, hau ezagun edeko. Bai. Bai, ez da. Batzuk, bai. Ez da zure? Bai, abizena iguala deko, kasualidad igual. Biztaz, ez da. Bai, ikusi asko egiten dugu, bai. Iru papeleta bertzako. Bai, iru papeleta. Eta, honek izen die audizio bitartez euren parte hartzi emon dabienak. Eta igual esplikoko guzean junzan hori puntuazioena zenbat papeleta lortu. Papeletana. Bai, bizkat igual egunen ipintzeko. Gure, bueno, WhatsAppera edo sare sozialitatik edo bialtzen badozu ze abesti kanterren hoben oierrek idatzile, sartzen da papeleta bat zure izenagaz. Idatzi bierrien audio bidez bialtzen mozu bi, eta audio bidez esaren bierrien kanta hoiten mozu, 3. Orduen? Eta honek azkenengo danak asmatu da bien abintzet 3 da, bez? Gero horrez beste jente multzo bat parte hartzu da WhatsApp bidez eta sare soziale bidez. Baina, jakin daigun, zein dan, benetan kanta hau, astenotako kanta hau. Venga, toneko. Itzela, zelan da kantonen izena, zenien
Itxan. A ver. Itxan. Estuditzeko ati zabaldu da. Eta... Ez, baina badoi, Nora? Maitane joen mikroegaz. Baina... Itxan, Homen, beste... ¿Cómo nas? Zuzeneko sorpresak. Abeslari, etorri. Eta Maitane barrido gure mikrofonugaz, plaza dantzadoia. Bai, Ja, oinezka entzute. Biri, esa hostia, Maitane urte. Jauko entzuko. Bueno, esteko itxik gaur guretzat. Igual anek badeko. Anek dino eset. Igual urrengorako itxiko gu, vale, ekipo? Bueno, beste bat itxiko da, baina hemen plazan deko. Hoi megire dekot. Ane eta Oier gure lehiaketa honetako protagonista. Handi, lotzatute. Ez dugu lortu. Lotzatute ibili da, bai. Bizitzen etorri da bakarrik eta momentu honien harrapa batu. Eta gu be saiura sartzen barrio lehiaketara buelta guran. Zelan izena kantu honen izena, ni enaskapaz parrontzi dago. Living on a Prayer. Aupa. Bon Jovi. Orduan, Josetxok ez da asertau? Kasi. Beste guztiak bai ez da? Baina, ni pentsando papelete merezi dauela. Ni hori pentsatu. Merezi dau. Ez da izartuko, baina merezi dau. Merezi dau? Are gure hona zikiera, papeletik ez dut asko. Hori behar. Claro. Pastela badeko. Dana hartxu izango da. Ba, venga, sorte gundegun orduen. Jakiteko zein izenan aste honetako ator kantari oierreko... Gaur gure invitauek hartuko dago, ez da? Astronudeko eta... Hori da. Okeri mongotzio. Itxaron, fallo teknikoak. Hori. Ontxe. Bai. Eskue prest, gure saskitxu prest. Baina gorren esku momentu honetan. Badekogu. Kamara in action. Aitor Sagastagoitia. Hola! Aitor Sagastagoia. Sagastagoia. Txarto jazitea gure papelien. Baina, bueno. Zaragozara doi orduen. Zaragozara duez pastelak. Bi especial. Oso, ondo. Ederto, soizonak, bai. Aitor, soizonak, deitu ingotzeu. Deituko gu, bai. Ez da, bi herri nero ongo badan. Ospitilien. Ia, ber, sortiako. Lanpetute topera. Bueno, mintxe gabiz. Beragaz kontakta gura, madak izan. Korresponsala badak aguz, baina... Telefono editzeko antza ez. Hortxe da biz, bai? Tekniko kontuek egiten. Enaz kapasa llama teiteko. Información gratuita de... Lehenenguen, da, hasta arpeizen. Esta gizera gratuita. Ja, beko plan B. Kostau jatenaz, llama di martxan ipingia. Yes. Jo. Beste indet... Jo, zelan guztien da horak. Beste intento bat? Beste intento bat. Información gratuita de Orange. Orange. En este momento solo puede... Bueno. Beste barri propaganda ipini gugu. Propagandia. Eta, bueno, zer? Plan B. B plana. B plana. Eta zein zengo gure B plana? Ideiarik emetik? Norok bera imititia. Ata da beste papeleta bat bezala da ditu ingotxo. Hori da. Aitorrek gure zaritza irabazi dago, janin pastelak irabazi dago. Ja, irati bada bilor, papeleta bile. Bigarreneko papeletan. Ia ber, zeizen inbinten dago. Josu Toto. Kontxo! Kabe llamado. Ia, bai. Bueno, nik proposatuko, gauza bat, telefono hartzen mozku pastela beretzako, bale? Vale, ados. Votos a favor, bi. Vale, bestiek ez da bezaten... Votos en contra! Nik esun alde ingo, baldineta zatize, jasotzen bat. Vale, orduen, vale. Bai, danoko joz paskaltzen zuen etxera. Vale. Orduen, bai. Orduen, vale. Ia, kontaktetan gabiz. Txantxan, hau poteo enero biliko da igual. Eskotarrotan da benien. Raro, Josu... Pantai zuri, eta gomen tonuri entzugura. No funciona. Oh. Información Raro, Venga, tarna zuen. Ja, irugarren aukera. Venga, Jose txie, jo altzen. Hau ezagune deko.
Ana Alberdi. Hala, haune barbakoa jene hongo dio. Seguro, Barikuro. Beste bat atako, ez dutxego barbakoa. Beti goiz, plastadio moten. Venga, beste bat. Eta hau da... Martxel. Venga. Martxel... Lasa. Martxel Lasa. Bai, Martxel... Ia, daituko gu. Martxel. Aupa, Martxel. Eke botxe hau? Martxel da ez dara bena... Nor da Martxel? Donostiko da, ez da? Ez badakit, ez? Hori da, ez? Ia tonu moten da. Bai, uste... Igual, Igual telefono bera deko arazua. Dana, informazio gratuita. Ezin da izen. A ver, fallo guri, dan. Guria izango da. Beste bat. Guri izango fallo eguen. Ja, Bada. Tie pinta. Bada. Zela izango da A ver, guri. relleko etzio Aitorri. Kontestadora ez duzko. Aitorri, baina karo. Itxo aprobi barriro. Igual, itxan ez, tranquilo. Venga, azte lleva de da? Bai, ba. Bai, zu guztu zu baietz? A ver, nik oin biot, taka, telefono topau. Jungoa komentetan ez lan egiten da dana. Jugadi itzela izango da, topau biot telefono. Da baina egiten da, mobil batean numero topau, da bestien iatzi bideo. Jo, pierra terrible, Hau hacker repesta behitza. Ia ba. Horga biz? Ia, telefonu izin dan? Ero eure padien, gure entzuli padien. Edo... Epa, telefono erroez. Zoz erostu din telefonoa zondo. Tarife ginen, naztoen gara. Tarifa llana, osan da. Punta. Aitor? Arratxa León? Sí. ¿Sí? Bai. Bai. Aitor? Kampoen harrapa dute. Sí, soy yo. Irabaziozu leixi erratiko sarilla. ¿En serio? Bai. Zu zara azte honetako irabazlie. Eta hemen zau, zuzenien laizia erregatean. Ez dut ondo entzuten. Ez dut ondo entzuten? Karo, Ai, ez da entzuten. Ja, handa raio zuzuk berban. Ez, leixi erratiko sarilla irabazio zule ba. Ba, eskerrik asko hori bai, hori interuna. Gure da zentera. Oina entzuten dozkuzu besti hori, Aitor. Hori bai, baina gero hori urrun moduen entzuten dut. Urrun, ez da? Da zunun zauz, jake urrun esan dozun. Oin Zaragozan, kasualidad. Etxu, Zaragozan. Ai, karo, urrun zauz da lan entzuten dozu, ba, urrun. Betu, leixi erratiak Zaragozaraino sari bat, Irun daula. Sariz zein da, gogoratu deitzogun. Ba, kizu ze irabaziosun? Ba, gaurkoen ez dakizen da sarixe. Jan etxeko gozoak ekemoneko, produktu sorta bat, bizkotxu, eta danetarik ikusu. Galletak eta magdalenak, eta... Perfecto, lo único ez dakit ni jun alko nazen urrengo aztien bile, edo... Bueno, gorden goitzau, urrengo aztien. Pentsauko gu abetramik. Enga berba, eta erungo jatzu zari Aitor, urrengo azte buruen, hemen egongo da. Pasetan da negun bakotxeko, zozer kenduku, da guk jango. Horia. Komisillo. Bizkor jumiko nazen den bile. Ados horregaz. Bai, harin etorri, zebestela igual ez duzu zertu pauko. Oso, handa, Aitor. Bai, eskerrik asko. Zeuri parte hartziarren. Dalazte horren gara. Agur. Venga, agur. Hone di orduek deitzeko, Ja, esan, norre. Sorpresa arpetatuz. A ver. Sí. ¿Quién? Sí, soy yo. Pentsako, hemengo baino bat badabil nire, darra jogura, nire. Zozer. Ondo. Eta, bueno, sari jabanatu egu, baina oine... Jani, hotzara bi sorsketatu duz, da bizek kuadria bardinako etxako izin, nire kuadria koentzako, bai Asier, da bai Aitor, bizek bie, ez dakiz zer dekun. Iru induz. Esate baina Sabiz txibataz asko delatetan, ja. Así que baki gubeantako irabazi zinen, ezta? Ni. Bueno, datorren asteko ipini gu martxan, esanak esan da. Datorren asterako saritxo bat badeku. Bera izango da, leixiar irratiko katilu bat. Bueno, pentsadu gure aletxo bat bepinti, beti kanpoko irizkatzen ibiligarik, eta guri pixkat propagandi eiti, eta leixiar irratiko katilu bat izango da aste honetako oierrek ipiniko benerronkie, asesmatzen dauen entzako. Hori da. Eta tekniko, ja.
Zein da azte honetako. Hora txikatu gara. Aste honetan Wow. teknikoek luzetxu preparatu dau, baina falta egin da dudana, pista bat hartu alizeteko. Wow. Ja. Nahiko harine emoten dago. Bai, bastante, bai. Bai. Ni guztot honena da barri entzuti, Bai, dale. Merci da, honek azteko merci. Ganera, kanti aurren ez doien einien, bere goguepe korun zoiez da. Bai, Nana hori eta fuertia, beda. Bai. Nana. Dana emoten dugu, bro. Dananana emoten da. Dananana. Aste honetan be, erronka bikaino oierrek ipinozko una. Bai. Jo, gatxe gongo da, Ez tego tiari pesnik. Guk ez dugu antzi bestotxe hartzen, ez dakigu zer izango dan. Ez du pistarik emongo. Bak izu, martxanuko guk sare sozialako eta orduetan, eta gure telefonue bai, 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau, eta bialdu zuen WhatsAppak, zuen audizuek. Horrek. Alan merezi dagoelako. Bai. Eta, Igor zan ikusi oso Gaurko magazinien gure... Gaurko horri zurize bete du. Bai. Bai. Hortxe, tia, respam. Aletxu, Ez, erto onda, Hain dugu zuer balarrei da... Pentsat... Gente ondo paso da bela. Gu pentsatzen. Seguro. Bai. Bota bierrekoek. Eta hau izen da laixi hartzen 23. alie. Espero gozau izena. Ondin aukeri badeko zue gure web horri zein beste edozein sare sozialetan entzun gai. Así que datorren astera arte, gu hemen egon gara falta barik. Espero zuek egoti be bai.
Arratzalde honen zule, arratzalde hon beste behin. Laixiar irratian, laixi hartzen zuzenien. Epa, ander. Ia. Barikuro arratzaldeko 8:00 aurrera. Taladro sarata goizien. Ator kantari. Oye! Laixiar irratia, aidan da. Hau palete! Hori! Hori! Leti, bai! Txoritzona!